Maixo, Carmen. Bueno, va, hombre. Adeón. Hombre, todo. Tenemos. Oh, segundo. Va, gatos. Con tu contagitxea. Hori, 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 Gaur, Olandixo baserrian egingo dugu itzordua. Kalmen Altuna Sagasta, bertan jaiotakoa da, eta bertan lanean egon zan 30 urteta. Urte horietan, bizitakoa eta gehiago ekarriko ditugu gogora. Kontu kontari saio honetan. Kaixo, Carmen. Bai. Carmen Altuna Sagasta, Atzaldeon, Atzaldeon, Arrasatearra, bai. 1940an jaiotakoa, bai. Eta Olandixo baserrixan. Bai. Bai. Ni Bergararra naiz, bai. Zu Arrasatearra, baina, bueno, eukidugu hemen elkar ezagutzeko, eta gonbidapena be eskertzeko. Bai. Bai. Eta, bueno, ba, kontaba apur bat zure bizita, Carmen. Baserrixan hemen jaio zinean, bai, Olandixoko bai. Baserrixan, bai, hemen jaiotako bai. Bazara, ezta? Bai, bai. Bai, hemen jaio gurasuekin, bai, gurasuekin hemen bizizien, bai. Bai, baina ente hautan honi, hau ermitxa bazala, bai, bai ezala baserri bat, bai. Osea, eraikin hau inzanean, bai. Ezala baserrixa, ezta? Bai. Eta zesan, ermitxa bat? Ermitxa bat, bueno, guk, ja, torrekin, jaso nintzen, ja, baserrixa ezan. Baina, aitekuna mandrien aitamak, erosi eguen, konde de Monterroni erosi eguen, da ermitxi izan. San Kristo horatik egertan esan du, Kristo, ez da izan ati dituen, hor tontorra dauko, beste bat, eta eruten nagoen ameti San Josepera, santu hoi, erro bat ibaek eta aiteko. Eta, betz ezo, zelan kamiso horien gauzak, Asko? Bai. Eta goratzen zu ermitxia ze aitzen? Ez. Nire naz goraketan, Ni basarrisekin akorat. Hori. Zu baserritxan zegoetu zen. Bai. Bai. Euren aitxakure, esaten anam handriek, euren aitxamak erosi gula, eta ba. Ba hori, zelan ekarte duen zantu hona, eta beti San Josepera, eta bai. San Josepe eta emazeko lixia txarra zen, San Josepe. Bai. San Josepe hor kantera onduen. Bai. Eta ere duten non zantu hori, ja, horren gurtien bera berraz. Berriz, zantu hartu bizkerrien da. Zuse, oitxurak, euren, bai. Euren denporako oitxurak. Genik irakurrita dauk eta antzinako kontua gala, bai, bai. Hemen ermitxea erakin izala, bai. Bai, dragoia hilin izanean, bai. Arrasateko dragoia hilin izanean, bai. Haren hilketaren omenez, bai. Ez? Bai. Konmemoratzeko haren hilketa ba, eraikin izala ermitxea bai. Olandixoko baserria. Bai, bai, Olandixoko ermita. Bai, bai, ermita. Bai. Eta zu hemen jaio baserrixean, bai. Bai, eta gero eskolara eta Arrasetera. Bai, Arrasetera. Eta bera. Bai. Eta zela bakatzen zinaten eskolara? Oinez, honek aitorrek esan dagoena, posik edo durreitxeko ez bateko sortzine, txolusek garrapetan. Bai. Edurreitxe eroen txolusek garrapetan. Edurrasko egin egon orduen. Bai. Eta eskolara bateko. Oinez bakarrik? Oinez, oitzuten gengo zen oinez. Bai. Burdu biretik. Bai. Bai. Eta tiokin eta ba, bezinugokin eta kontenta egiten kuadrili eta eskuratik iesein. Hemenzok afizinuken, urdi beti zira erketa egiten. Bai. Bai. Ze, oin ez da entzuten olakoik, eskuratik iesein da. Ja. Oin ez da entzuten olakoik, dana posibaten di, oin. Formula goa, bai. Odie. Eta eskolan neskak bakarrik? Neskak bakarrik. Bale, mutilekin arremanik. Ez. Arrame hori. Bizizan bihot hortxiki horko koruzio Madriguek erdana erderaz. Bai. Erdurunez, dana erderaz. Orduen, Madriguko ziren, monjajez. Monjazien. Ez. Bai. Madre superiore, osea, kukara, bai. Donost, deun Madrigo, ustaiz, kongerra zinuko ziren. Ez zi, monjak, baltzik jantzile, abari emurun baltzik jantzile. Bai. Ez kukaratxaz esaten ziren. Bai. Nekilos dinpoz, ez kukaratxaz. Eta zuen artean behar deraz itxezin? Dan arderaz. Bai. Ez zuen lagatzen euskeraz itxezin? Bai, debekatuta. Eta gero oso lixeku ziren, oso errezaxu behar. Bai? Euren kapile eukien, Arrasateko kolegio de la Asunción. De la Asunción. Eta, oso, gaia mutila zanbiatorrera.
mutila batez ziren, beste eskola batera, San Biator. Eta neskak hor. Horra. Bai. Eta erdera, zondo modatzen zinean? Bai, amandrek esaten zuen, ikizizu erderaz, etxin da betiko euskeraz, beti euskeraz, euskeraz. Bestela bitxuxia ezin fan, ikizizu erderaz, ikizizu erderaz. Ama, ba, eskolan dan erderaz etxen dugu. Ama, mai, eta. Bestela bitxuxia ezin fan. Bitxuxia oso erdelun izan orduen, eh? Gazteiz oso erdelun, eh? Oina, lengunin berzuek eta, ze posanik. Zeran aberaztu lan, eh? Bai. Araba, erde euskeraz. Berzo, zema jente egon zen. Oetu da, korrikan. Bai. Korrikan behikusi da. Bai. Gazteiz, eh? Bai. Baina orduen problemi ditu zen, eh? Gazteiz ez nintzen, ikizizu erderaz. Gura amandrik ezatezko. Eta borra zen, ba. Eta zuen lagunen artian eskolan ezin joan itxen euskera zuen artian. Eskolan, zuen arti instituan. Gero, bazar jarra bai, euskeraz bat aparte. Eta lagunak, zuen eskolan. Bai, lagunak, lagunak, betek euskeraz bai. Baina gero, antzerkireta zuzkuen itxiten, aberratzak, aberratzak klasismoaz, antzerkisek eta txeko aberratzak. Gu bazarritxarrok. Ba, betik otizien, jorin, zierra eta zarra. Elmako gerentien alabi eta jorri, bari mertxeta horri da, noke. Antzerkisek horrik, ja, pianu erakutzi, ja, musiki emoten nuen, musiki eta. Musiki emoten nuen pianu eta, titulu emoten nuen. Eta baina gu ez gu... Zuek aukeraik ez, ez musikatekateko, zuek lanea baserri da. Bai, da, jolaz. Gure pozo hori zen, jolaz. Eta gero eskolatik bueltan baserrira, eta lanea baserrira. Bai, sarritxan eino ezan egoten etxi emorroku monda, danak ortuan. Ez que demaseko beratzitarea, bosa aldu ziren kajala balaik. Eta zitsi zinua baserritxan, zen motatako lanak? Ba, hartu eta garritxe eta dan ez eutronik, hartu eta garritxe eta ganauek behilu eta hori garaji dauen lekun dana zen hori ganauen pastu, zelaizek. Eta horreguen ure, labadero bat egon hor. Oina ez, gutxibera jatxitzen den hori. Eta zen bat anai arreba zinaten? Bost. Zu zarrena? Nusizena, bai. Neskak eta mutilak? Bai, iru mutil eta iru mutil erdixen da. Ah, eskineak guen neskak. Aziri eta kabez neskak. Politxa, ha? Eta bereiztu da zukatzen, Carmen, nesken lanak eta mutilen lanak baserri zean. Bai, zuek eixau neskak amakin. Bai, zukaldetxia, zukaldia eta... Eta datozen erako, mutilek horra. Mutilek zolora, zoluen. Da bazuen, da orduen, gure haitxe zan fina. Bazurpek gure zukaldi baina garbizuko itxetxe zituen. Zolu eta orduen importantzia asko moteako. Zelaixe zolu eitxetan nahi. Eta oin gaina garen tokizean, zu hemen jaio zinean. Bai. Eta atzenengo jorgara batezen nien iruan nahiok, atzenengo etortetzen nahi, urrongo unien ganao jateko ketxak lehen nahi ditu. Lehenengo deiketen zen atzenengo etortetzeko argizia eitxea. Laneran. Gau pasa ez. Laneran. Eta gero erromelizetan eta jaizetan eta zen lehitzu zinuen. Arrira, arrasetera bajau. Arrasetera. Itxon bat abesti arraseten. Lagunekin gelitzen zinuen. Bai. Mila behizkueko gabian, kaskondute ja. Aztegitzen nien urtaten da. Eta San Bartolomi egin, ze balori emote jokitzen jaizei hor duen. Eta ze jaizeien importantia gara jarretan? Ba, San Juan, gero, San Bartolomi, San Bartolomi, Uribarreko jaizeek, eta hor duen, bueno, ze posa, kanpai egoten egon da. Hemetek ikustezan errojoa. Errojuekin, orduan ez zebiztia errojuek, kanpatarreko gombi barau. Oin ikusi bez baina, orduan jota ordutik orduro jote nuen. Eta Euribarri jote nuen nien bazarrizetako kanpaiak, esturmazin emote jako nien guru jaun eta eruteko kanpaiak jote zituen, dame emetik entzute zen. Ez zan nuengo trafikoik eta orduan, ez ez. Zahatak entzute zen. Eta han, hilon, larratxuko hilon, gure amak ezaten, amandriek. Eta ze bat, gizonezkoa, kanpaietan egerten zen gizonezkoa, oemako mien.
emakume gehiago, kanpai gehiago eta gizonezko bi gutxiago. Eta horra zean, ba. Eta erromeiz eta dantza eta bajatzen dira. Bai. Bai. Eta musikia zein izatez, bandiakin edo... Bandia, mondro, mondro. Mondroko bandia. Bai, mondro, bandia. Ta ona. Ona, ona, bai. Eta bailabliak edo, eh? Bailabliak, Jose. Bai, bailabliak. Pasodobliak eta sueltuak eta... Bai, ba, oin ez egon internetik eta orduan nobizu topetazen, kalien, kalien topeta plazan, dantzan. Ah, kalien topetazen joan, bai, dantzan. Bai, kalien mantzan, dantzan. Dantzan, bati bezatzen. Bati kalazak eman bestia horik ez dikaiz. Beti guztuko ben zain, ez? Bai, guztuko, guztuko danien, eh? Beste da, fue, ez. Kalabazak eman. Kalabazak. Eta mutila jute ziren? Mutila jute ziren. Dantzezke, dantzezke. Bai. Eta zuen neskak? Neska dantzan, neska neskakin. Bai, ah, neska neskekin. Eta mutila jute ziren neskak. Bai, neska. Mutila jute ziren neska eskak. Bai. Eta ez pasan guztuko da, kalabaza, ez ez. Guztuko ahi bakarrik. Guztuko ahi bakarrik. Eta barra xan. Eta sueltuan behitxe zinuan fandangu da. Bai, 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 zutume bai. Baita? Baita. Baita. Osa, badakitu itxe. Bai, bai, zutume. Bai, bai. Osa, da ikasi txapa. Kultura ikas, pianu joten da zegoen ikasi baina. Baina, dantzan bai. Dantzan da bai. Usta hitxe gatu, no? Bai, bai. Dantzan itxe da. Bai. Eta gero, igotzeko baserria bakarrik igotzen zinean. Ez, etorri, itxe gutzen, mila baina ez da beste bat, hor, egun metrora, mila baina ez. Angu itxoten gutzen, hanbezi entropia. Hanbe entropia esan da, entretio. Lau urte erute gara tiokin, erutenaz, entretio itxe horik bat emate itxon ja, txera. Bai. Ondo? Bai. Eta ega, nobixu bat opau, eta eskondo. Bai, bai, iru urtean gau nobixu, eta eskondo. Bai. Jode, eta kalea. Kalera. Kalea jomizatera. Baserri txik alde. Bai, alde, baina. Falta txin be falta, eta ba. Poliki-poliki, ostera. Eta arrazetea joan zinen bizitza, bai, kalea. Arrazetera. Bai, eta han familioko izin joan. Bai. Bai. Eta gero, poliki-poliki, ostera be baserri. Poliki-poliki, ostera, eta bai. Torrendiko ez, torrendiko ez da, bai. Amandri oso nosiz ezan. Eta gero, kajala hura lian hasi zinen. Bai. Alanean. Baina, eskonduta gero? Kale, edo eskondu horretik. Eskondute gero. Ia, eskonduta zen, kajala horralien hasi zinean, ia lan ia. Eta masi zen, eskonduk zen, nago irut eta basi zen. Irut, 66, eskondu ginen, eta 75 nazi, irut ama bostien. Zen ez kajala honen, kaletik, kaletik etorri ginen. Etxi, eguen txarto preparauta, no Jose Mariak eguken, matrimonio zin, ume bako matrimonio zuen dako, preparauta eguken. Eta ni bi umen nuken, eta beste bat guru guen, da horrez behar itzak onzi, baina atzen nien niri muztien. Da gero horreatik gehoan etxian, hemen esan kabiruten. Ume bi. Eta hemen kajala hor lalian lanian hasi zinean, hemen go zu jaiotako paserri zinean, egon zinean, jefa ez ala moduan. Bai, bai. Hemen lanian, zenbat urte? Hogeta mar. Hogeta mar urte. Bai, hogeta mar urte. Honen, hemen etxen minizko bisek. Bai. Atope. Bai, ikusteko eta zortzun pasetako zotxe derra dau. Bai. Baina lanerako askilar asko ja, doko gora gora eta bere egun guztie. Bai. Bai, gora eta bere ez dago, ondo. Diseinadoria esan porta gonda. Ez eban ondo pentsago, ez? Eta don Jose Marik esan ez duz mata mujeres, eh? Bai. Da bai, nial guadien arrix esan. Da, egixe. Kago gaztiza zenien, ba, da. Baina horre olako troti eruteko. Ez hau, lanerako oso txarto preparautero go. Bere ustez, haman itxiola, firmie behetako oso nahi zintzen baina. Eta ze motatako lanak itxe zinioan hemen? Ba, ze motatakoak, eto zen nien loikekoak, ba, atendiru zeatik eurek batzundako, eta beste batzuk torretxe dela Gran Capital, hau zen... Mendixea? Ba, mendixe desiertu zen. Eta babesa emon da, ordue, deiketako ordue finit, hermosue, eta ero ebazkaixek, eta afaixek, normalmente afaixek bai. Osea, dana, hotela zan. Hotela, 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 hotela zan. Da gero, ez egun aukerek arrasaten. Hasi zan, gero egin zan, hotela arrasate egin zan, bueno, askatazun hona. Da gero egin zan, hori bai, hotela behin zan, ikaz, Hone salbauen horrek otalora bebai, otalorak, asko merbozan nahu, arafaten zinakin,
Ez dela utxikin esan, iru laugela. Laugela, beku ebe betik ez dimote. Gehurtzen da bestez. Batzuk, egun, sarri tortezinak. Ez da, ez da ungurizetan beste leku batea fan. Ez da ungurizetan, ez da izateik. Zo, zera, izik izango zen, ondo atendiduko zinio, jendea. Ez da izateik, Aitor, ez da izateik. Aukera asko bezeuen, aukeraik ezeuen orduan hotelera bateko. Baina guztoko lekua izango zen, repetitzeko hola. Ez da kit. Eta zez etortzen, kaja laboraleko jendia? Kooperatibako asko. Kaja laboraleko bakarrik ez, danetik? Ez, danetik. Fagorretik, Kopresi... Kopresik, Berlan, eta Kopresi, Arrasate. Arrasate, da, Elgui Bartik. Baita. Akordetan az. Karta Blanka moten egun nien, danam izan. Hemen firmak eta moda dintxe, oso importantik itxezien. Osa, negozioa behitxezien. Bai, bai, bai. Negozio importantia. Bai, importantik itxezien. Behin etortzen ingles batzuk etorri ziren. Autobuskaria inglesat, dugu pendiente, planta bat, enbizan, Elgoi Barreka, dano batek enbion planta bat. Eta atzenago firmioi, faltazan firmioi. Eta emon honei, emon honei, eskaketan da duan emon hartu una txur bat. Emon, da zu atzenin firmoen, posifan ziren, dana posifan ziren. Dana posifan ziren, planta bat zen, eh? Elgoi Barre, ingles batko planta bat zen, oso lan, dirupilu izan. Bai, eh? Da, zukaldea etorri zen, laxaro, etorri zen da, zu, genenti etorri zen da, bestio atzetik, eta, pues mira, ez da, no seke, no zukantuz da, horretia bestita, lehenengo aldiz, zukalde baten firmaurana horakoik, posi fan ziren, bai, operazio honak egin ziren hemen, honak. Ezaten da menuek, iru menu gauken, bat langile indako, oza, kursiluk atorri indako, beste bat, erdiku indako, eta beste, ezaten zuen nuen Karta Blanka, eta orduan, Arrasate herri zen, herri arrunda bat, arraina hartzeko gazteizera faten nintzen, hola kotxizera, bueno, biren, egun ematen akauko non, biren, kotxioi hartu eta horra, faten nintzen, arrainetan gazteizera, bai, biko, eta... Zeu gidatuta dana, enjoz? Bai, biko, amen, basuan, aber bestena. Andra moderna izan zara. Ez que, bieko amen, bestela amen ez zegoen, bestela hori bideik. Eta hori zago zula inglesak eta etorri ziela. Bai. Eta zela modatzen zinean zuela. Bai, inglesak, bai, baina eure bakarrik. Euskera, perfecto egite duzu. Erdera bek ikusi du. Bai, punto. Bai, baina eta inglesez eta zela etxe zinean hori. Bai, bai, ingles, bai, eskuntza hori. Eurek eta etortzen horkua, beti jenenten batek eure etortzen zin, enpideen batekin, enpideen batekin. Tortezen gerente, maila. Arruzua, eta betorko ziren, hori danetik. Bai, alemanape bai, alemanape tortezen asko buztaler, delegau izan de derlan. Eta oso importanti izan, ape saltzen egun, pilu eta txuri, mimo egiten egun. Betz ezo, etorri izan, etortezen, biherri zera behatzeko, behatzeteko abioien. Etorri, behatzetan ariateza biherri zera. Da nintxotan afeixen moteko. Eta kera tarde pa, Madri, Alemania deiketako berandu zen, Andriindako. Zan dutzen, kehaz ditxo, orduan txezan dutzen, nire amako, dakelante zenan el kamino. Zu, zehatik zu, azarri torte zen, eta amintxa afaldu behar. Gero, luzeik ezan dan, gune luzeik ezan. Ati, itxiteko. Zukaldoko atien nik itxibiz nahonek entzartut urte. Ordu asko zen, ordu asko. Jende mordo bat ezagutu duzu, hogeta marrurti, hogeta kooperatiba munduan, eta zema jende paso izan den emendik, ez? Bai, asko paso zen. Eta Don Jose Mari Arizmendi arreta bepera ezagutu zin. Bai. Arremana auki zin. Bai, auki gauen, bai. Dana Gazbarek aparten bierari. Bai, Gazbarek. Bai, eta oso makal, gaztek hil zen. Bai, bai. Bere, ondikan faltetien egon. Eta zelako bat zen, bera? Oso mahua, oso jatorra. Oso jatorra zen. Oso humanu zen. Bai, zuekin eta harremanu. Bai, bai, harremanu nononeko. Huken bizinio asko huken. Bizinio asko. Asko zabalutzen, ate asko. Madrilen be, emuntzien hori. Eta ze papeleta, ez dakize asko ze muztien, ezaten duen. Oso, handan daukien, ate asko zabalik euken. Oso famoa izan. Osa, Madrilen bezaguna zan. Bai, ezagunen Madrilen.
Eta hemen arrasaten gauza askoin zeban, bai, bai, kooperativismo. Eta auzolagun izaten nagoen, Andri, fundamentuzko Andri bara, egun erdi zinen bire ulanak, beste egun erdi libre lanerako. Da horren, sortu guen, auzolagun, hor duen. Eta zan, liberazio sekula ikusi bere diruik, Andra askondako liberazio izin zen, eh? No. Andra askondako. Ze bestela Andra guztiak etxian. Eta etxian, batzuk garbisa herriketan. Garbisa herriketan, da beste batzuk, ba. Egun erdi zen lanan fundamentuzko bera, egun erdi zen ezaten hon. Nuko zen Mariak emizelal, itxeko lanak egun erdi zen. Jo, ba, visionario izan zen, ez? Orduan, jodan Jose Maria. Bai, bai, bai. Andrarekiko be gauza politxekin zegoan. Bai, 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 bai. Zukaldia eta oso, bizin ondiku ezan. Konfesetan bandak ezagun perrontetan pekatu ezan, donde trabajas? Betik. Galdetu itxezatu. Bai. Beste pekatuak eta galdetu beharrian hori zeban galdetzen. Zerudot trabajan, enbirala lanbideek, interpretazituna, lanbideek. Berandako importantia, emakumeak eta lan eitxia. Eta gero Fagorreko fundadoriak, beh, zegoetuko zinu. Bai, Fagorreko, beh. Bai, Horma Etxea, Usatorre eta... Eta gaur lehen bezazpi, pasau ziren, zazpi zuzendari. Pilo bat, pasau ziren. Horre dana. Eta gehien, Horma Etxea. Horma Etxea. Zorrotza zen. Bai. Langilea. Bai, langilea. Hala lehenko torte zen. Bai. Eta lagunaron, dorma me, lehenko torte zen lagunarora. Bai. Eta ni letxua, ni eroskire. Invernaderoa geuken letxuakin eroskire. Eta zazpietan. Eta juntarretora hostien, ona bazkaitan. Horneo, gaurre, bizko zarte zen lagunaron, lanien da. Bieko, bestela, zili falta. Oso celebri izan Norroman, oso celebri izan. Bai. Oso jatorra izan Norroman. Eta Jose Aiala bai. Eta? Jose Aiala izan, entregaute izan, kooperatibai. Bai. Lagunaroia, lehenengoko zuzendari izan, lehenengoko. Oroitzapen politxea dauzkatu, orduan. Eta ez aportazio dana lau zora honen dako. Hori historiku edo da, niopestaki hori. Horten zinio denak itxi egon laguna erondako. Hori asko zati da. Bai. Bai. Edordoa lan afin egon gero, beste bat. Kaniko. Hemen entzien despedi entzien hemen. Korretan ez. Bai, eta horla xean. Eta don Jose Maria Elizan eguneku eta goratzen. Bai, bai. Gaixori zegoan, Elizan. Gaixori, bihotzeku. Bihotzeku, bai. Eta goratzen duzu funeala eta gana. Ba, etorri zen. Bona, nintzen zinfanik... Kala, zu lanian. Maixen fintzen. Zerun, urten Elixatik eta zinfan taberna batera, zuzen. Unan dixua. Kala. Untarretora hostien beha, ero batzar nahi usitxe, zina maian itxezan ordu lehenkotan. Kero, oin donosti mazkate, jente gaundixegu bebara. Baina ordu nitxezan, zina maian itxezan, junta Konsejo Generala. Eta, zuzen. Etorten ziren, bukaketan denin zuzen baina, behize pahatxata moru. Danagola, gustora. Eta ministrua be, etorri zen, funeralera? Ministro trabago etorri zen, Madriletik, Andriekin. Eta hemen gelditzu zen? Hemen loikian gelditzu zen. Afaldute lua, euken reservia. Afaldian etorri zen, dire zinio danakin eta... Jo, importantia, zupe aukeria zagoetzeko ministro de trabajo, garaiaretakoa, haure importantia esan. Eta, Andriekin. Franco garaian, haure gogorra. Franco garaian. Eta etortzia, don Jose Marian hiletara, importantia. Madriletik etorri zen, txoferrak. Hemen gelitxu, lotan. Txoferra nun bitxera erun. Txoferra bebai gelitxu zen. Bai, ez nun bitxera erun. Ah, beste leku batera. Maiak. Desberdinak. Maiak, desberdinak. Banderatxuekin kutxe bat akorretan az. Eta don Jose Maria, asko etortze zen? Asko bai, horrekin. Baina bizitxean eta... Bizitxetan, ba ez. Ez, batzarretan, lanera. Batzarretan, bai. Bizitxetan, lanera. Haura lanera. Lanera etortze zen. Bai. Lana, eta konpustanti zen. Batzarrak eta... Eta mesia eta emote zegoen, don Jose Maria? Bai, parrokixan, domeketan. Bakarrik. Zotan egin bizela atoztien, frakak jantzi zituen. Bizikletan etortu zen. Santa Teresan emoten egon kursiluek. Ni izkundu nintzen nien Santa Teresan emoten egon kursiluek, don Jose Maria. Ekonomixin beharri.
Esaten egon, etxeko ekonomizia Andrien eskutan egula orduan. Gizonak naz asko irabazi, Andri espazan on, ekonomista ona, bai. Alperriko hiela lanera esaten esko. Eta egia da, ez? Bai. Orduan, han santatari zan. Ekonomista ona izan zen. Zan, bai, han santatari zan, esatu esko, kurtsiluek emoten. Etorretzen bizikletan. Mm. Eskon, ni eskon barri ume etxekitzi. Eta ze esplikazio dut duen, zela gestionatu etxia? Gestionatu ez, ba, egun erdia, eta bizala librea, bai, lana bizala, bai. Lana, organizon bizala. Eta urten dauen nobedadie, ba, labadoria, uh-huh. Orduan, egun erdixen, labadoria, favorre labadoria. Eta, uh-huh. Ekonomista, pero eso es consumo, eta, no, ez zala egun erdi libratateko zala, egun erdi, uh-huh. Komodidearek fini bizala, egun erdi libratateko. Labadoria. Eta zubei garri zinuan hori, mejorizia hori, labadoria. Labadoria, hombre, bai eminto. Bai. Ki eminto izan, horrein. A labadorara fan, baldien, no. Labadoria. Zer bezala, labadorara bai. Jote zineten. Labadorara. Amakin. Bai, bai, bai. No, no. Bai. Ama, bai, ama. Lehen baten, zurixe durrengo kolorezko. Alango gorra, ez? Uretan ibiltzia. Nietako eminto ondixena hori izan, izan zen. Labadoria. Labadoria. Eta gero butanua, butanua. Txikitxo hornillo bat, ahi, kimento. Egurretan, betik eurixe eta horiek, betik baldi hartu. Orduan, bazarri zen, bizimuro gogorrek ezan. Egurre zuen bier, da nahiteko, bueno, kalien be zuen biko zen, butanuk ez egun nien, nintoko hornillo karri egun nien, zeru zabaldu jaten. Bai. Betze zo ze bizimuro gogorra, ze matik hauza osatu txuta. Zuen bier, ba, bazkaiz eta fasietxeko, armozteko zuen bizan. Ez egon mikroondazik ez egon. Zuen bizan. Haite, zerra jenela nahitzen egon eta berakazo pikeko ari, zuen bier. Kozien segita jaike, zuen. Hamak etxentzen zuen, kafesni berakazo pike eta txitsarri eta rautzi egan, eta lanera. Zuen ja, orduko. Eta gero jarraketako karga honbier zuen. Eta gu jolaz ben bier, da zuen karretan eta umetan egurkarri egon. Zure amabe bizimu dugu gorra. Bai, bai, bai. Hartu, 4-4 astu hartu eta kalea. No. Asko, berdura asko eroten gau, kalera. Saltzea, bai. Merkatura. Gura, ma, egunero. Egunero, Bai. Bueno, ez niekin batera. Ah, claro. Ez niekin, bai. Engarguek. Mendati, engarguek. Eta ba, hola xan. Eta gero, eskonduta gero, ez? Lanien hasi zinean, bai. Bai. Eta konpagina bitxe zinean, ume txikiseak eta hemen lana. Bai. Eta zela moldatzen zinean. Ba, eskerrak aite jubilaute eta ama eta gero apur bat ondika prima komunen, amen gaizela, prima komunen nio. Amen gaizela, prima komunen nio guenia, eurek. Bata beste izkutik bat eta bat ez informak, eskolara. Bata beste zainketan hauen, orde nio eukien. Bi urten aldi eukien. Bai. Da, hori zen, oitxu egiten da, segun, enun bai. Jaxuzaren oitxu egiten da. Eh? Claro. Eta janaizia behiz zeu preparado? Bona, hor hortu nibiltzen ama larritxe. Ama zizan, kozinera, nikin batera. Bizo? Ez gero, irula urtera. Ama etorzak ez eskuba botaten. Eskuba botaten gelditzu zen amen. Amen, urte batzuk entzituen amak. Bai. Osa, kontratatuta da. Bai, bai, bai. Ez, bueno, kontratu bai, bai kontratu bai, bai, lengo... bai, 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 bai. Bai, bazki izan gabe, bai, baina, bueno, kontratu bai. Bai, kontratu bai, kontratu bai. Berandako be, ondo, bai, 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 eta... bai. Ze, danak, hemengo langile dana neskak. Bai. Bai. Hemengo langile dana. Bai. Eta gero kontran etortzen ziren jefiok eta dana mutila. Bai, danak, izonak. Bueno, oin poliki-poliki badu dira. Orden imando bai, oin ikusten da, bai, bai, neska badarela. Bai, iso. Beste puestu eta. Kaja laurime, bai, ja. Kaja laurimean, ja, andra asko dara, ja, eh? Asko, asko, asko. Karro galtu eta. Bai, bai, bai. Bueno, posgarri xe, bai, bai, profesor. Posgarri xe, benetan. Ara, llegatzen garen, eh? Berdintasuneko, bai, bai, so. Benetako berdintasuna. Hori importantzia handi zen boten zen, Jose Maria, berdintasunei. Bai. Dana, so. Abantzagoa zen, ez? Bai, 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 bai. Oso importantzia handi zen. Eta, Carmen, ze aholku emango zenieke oin, ba, arrasateko herritarrei edo gizarteari edo... Ba, horrexen jarriketako finien. Betek izan da fina erritiarrak edo. Bai. Erritiarra, bai. Fina dia, arrasatarra. Ba, ba, arrasatarra, fina dia. Eta horrexen jarriketako, hosik lanera. Eta horrexen, ba,
Mili esker da noi. Zuri, gurekin egotearen eta nirekin batez be konpartitzearen gaurko eguna.